Ongi etorri txirrindulariak websaioa. Gaurkoan 14. atal honetan, batetik asteburu honetan Euskal Herriko errepideetan zer gertatu den errepasatuko dugu. Batez ere emakumezko profesionalen lasterketak errepasatuko ditugu, benetan ziragarriak izan direlako Euskal Herrian bizi izan ditugu lasterketak. Eta bestetik, eta emakumeen txirrindulari helduta, gauza bat egingo dugu orain arte egin ez duguna, benetan usteguna oso interesgarria izan daitekeena. Dala jakitea zer bizikleta erabiltzen dituzten txirrindulariek. Erabaki dugu 3 zatitan egitea saio hau. Gaur errepasatuko ditugu emakumezkoen txirrindak. Hurrengo astean afizionatu mailako taldeen txirrindak errepasatuko ditugu. Eta berriro ere gizonezko profesionalak Euskal Herrian izango ditugunean, errepasatuko ditugu World Tourreko txirrindak. Baina agindu bezala, ezer baino lehen goazen errepasatzera zer gertatu den Euskal Errepideetan. Asteburua goiz hasi genuen, ostegunean, aste tartea zen oraindik ere, eta Nafarroa Women's Classic lehenengo probarekin hasi ginen, Zudaire eta Legunberri arteko proban. Benetan proba gogorra izan zen, urteko probarik gogorrenetakoa bai mutietan da bai nesketan. 130 kilometro inguru, baina danak kilometro ia guztiak goraka edo beraka. Portu desente, portu asko igo behar izan zituzten txirrindulariek, Eraul, Lezaun, Arradia, San Cristobal, Genbe, Goñi, Zuarrarrate eta Mugiro. Pentsa emakumezkoen lasterketa baterako ze gogorra izan zen. Bertan, eta espero genuen bezala, Annemiek van Vleutenek irabazi zuen, Mugiroko aldapan metro batzuk hartuta eta ia Demi Bollerinek hartu zuen rueda eta irabazi zion helmuga marra, baina ez, Annemiekek garaipena lortu zuen. Hurrengo egunean, Nafarroako bigarren klasikoa izan genuen, egia da ez zela hain gogorra eta horregatik txirrindulari gehiago bukatu zuten eta ez zulako eurali hain petrala hain, baina baita ere lasterketak gogorra eta bizia izan genuen. Ez genituen hainbeste mendate, baina bai malda pila bat, Olaberrikoa, Tirapu, Biurrun, Tiebas, Artasoa, El Perdón, malda asko zeuden. Azkenean, eta eraso asko egon ziren, ere azkeneko orduan, ia tropela azkeneko kilometrora batera iritsi zen, baina azkeneko kilometroko Iruñara sartzeko malda baten, Annemiekek berriro ere jo zuen, eta honetan beste 2 txirrindulari eraman zituen, eta 3 txirrindulari horien esprintean Arleniz Sierrak irabazi zuen, Kubako txapelduna, eta tropela oso segundu gutxitara sartu zen arren, esaldi batek lortu zuen garaipena. Eta emakumeekin jarraitu baino lehen, errepasatu behar dugu ere asteburuan gertatu dena gizonezkoen hainbat mailekin. Batetik, juniorrek seguran izan zuten lasterketa, eta bertan Nikolas Alustizak bere ratxarekin jarraituz beste garaipen bat lortu zuen. Kadetek ere lasterketa izan zuten Mendaron, eta Mendaroko lasterketan Aimara Alarziak Donosti Berri taldekoak lortu zuen garaipena sprint batean. Eta nola ezagaztu, Iturmendiko abiatzen txapelketako eta Nafarroako txapelketa izan zen lasterketa. Bertan, 2 lasterketak irabazi zituen Igor Arrietak batetik, eta lasterketa berdina zen arren, abiatzen txapelketako lasterketa orokorra eta baita ere Nafarroako txapelduna izan zen bere herrian. Gauratu Igor, hemen urteko txirrindularia dela, baina zen maila ematen ari den, eta tamanez esan behar dugu seguruna bakarrik urte honetan disfrutatu ahal izango dugula Euskal Errepideetan afizionatu mailan, hemen gutxira espero baitugu Igor profesionaletan anitzea. Eta igandean ere beste emakumezkoen lasterketa bat ospatu zen, Eibar emakumeen saria, emakumeek gizonezkoek bezala Arraten izan zuten helmuga. Lasterketa euritsua, batez ere oso euritza izan zen, hotz askorekin, hala esaten zuten txirrindulari askok. Eta lasterketa Deba eta Urola Aranak zeharkatu zituen, eta berez ibilbide erraza zena euriak zaildu zuen. Hasieran udan ego zuten, tropela ez zen guzti zautzi, baina bai asko luzatu zen eta txirrindulari asko atzean geratu ziren, eta gero iesaldi batek aurra hartu zuen, eta iaia iesaldiak azkeneko 10 kilometroak iritsi arte iritsi zen. Eta horrelako lasterketa baten aurreko usten den bezala, dana
azkeneko maldanaino geratu zen. Arrate hastean, Uzartzako mendatea hastean, Annemiek van Vleuten jo zuen, eta bere gurpilan eraman zituen Anna van der Breggen eta Elisa Longo Borghini. Hiruek aurrera egin zuten, eta mendatearen erdigukaeran ja Itzuako bidegurutzearen inguruan Anna van der Breggenek erasoa jo zuen, Elisa Longok ezin izan zuen jarraitu, Van Vleuten saiatu zen Van der Breggenen gurpila jarraitzen, baina ezin izan zuen, eta azkenen Van der Breggen iritsi zen arratera garaile bezala emakumezkoen lasterketa profesional baten lehenengo garaia arraten. Eta azkenekoz, atzo Durango emakumeen saria, lau klasika hauetan klasikoena, eta bertan, lasterketa benetan interesgarria zen genuen. Klasika bat izateko, egia da estrategia izaten dela, bukaera itxoitea, baina ez, miotako laugarren igoeran, batez ere laugarren jaitsieran, hainbat talde ibilizian goguekin lasterketa puskatzeko, eta adibidez Van der Breggen atzean geratu zen bi tropel sortu zirenean. Momentu horretan atzean zeuden taldeen estrategia dana aldatu zen, eta batez ere Is the Wars taldea eta Canyon SRAM taldea hasi ziren bigarren tropelaren ardura hartzen eta aurrera egiten, eta azkenean lortu zuten lehenengo malda gogorra baino lehen tropela bateratzea. Goiuriako bi maldetan aurreikusita zegoen bezala tropela guztiz hautsi zen, erritmoa indartsua izan zen, eta aurreikusita genuen bezala Goiuriako malda gogorrenetarikoetan bigarren igoeran bi txirrindulari garrantzitsuenak izan ziren buruan, Van der Breggen eta Van Vleuten. Egia da, Ludwig ere oso hurbil zegoela, eta gero jaitsieran eta Durangoko ordekan harrapatu zituela, baina behin, azkeneko kilometro gogorrean erritmoa handitu zutenean esprinta prestatzeko Ludwig atzean geratu zen, eta Van der Breggen eta Van Vleutenek jokatu zuten esprintan. Azkenean, eta sprint luze baten onta gero, Van Vleutenek jo zuela esprinta, Van der Breggenek irabazi zuen, eta azkenen orokorrean geratzen da Van der Breggenek Euskal Herrian bi lasterketa irabazi dituela, gogoratu bere azkeneko urtea dela txerrinda gainen, Van Vleutenek bat eta Ranitzierrak bat. Nabarmentzekoa ere, Van der Breggenek ere bakarrik bi lasterketa, Ibarrekoa eta Durangokoa lehiatu dituela, beraz, bitik bi. Eta orain bai, guazen emakume hauen txerrindak errepasatzera. Badakizuenez, txerrindak dira gure kirolaren elementu nagusia. Marka asko daude, elementu asko, osagarri asko, kombinazio asko daude, talde batzuk bizikleta berdina dakate, baina gero osagarri ezberdinak. Enetarik dago, gu hori biligea bizikleta bakoitzaren zetasunak hartzen, eta jarraian bideoan ikusiko dituzue ze bizikleta diren, eta nola ze osagarri dituzten, eta espero dugu disfrutatzea.
Da gogoratu, jarraitu gure bideoak ikusten, pixkanaka gauza handiak lortzen ari garela eta hurrengo arte.